Bai, azken finean, guraso bat txikitatekan erakutsi nahu eskoraz, gero handinen eskoraz beti, eta etxean ere bai, eta familiekin ere bai. Eta oso guztia itxegitet eskoraz. Ono ulertzet eta ono itxegitet. Hano baina, bost ordu itxet lana eta bost lekutan. Dena eskoraz, oso guztua. Artxalea jai eta aztebukaera jai. Bai, egia zen da eskoraz irekia, badu edoze geniali itxegin eskoraz, eta atea irekita daolako. Jendea eskoraz eskoltegia etotxia eta eskoraz ikastea. Zeran hizkuntza polita delako.